Uda berria behar zenean etorri zaigu negua. Nik bezelaxe izango da hau denek ikusitakoa. Elurrazpian alperrik galtzen hain eder zen loretsua. Kulpa handirik ez zuen baina antxegon da gaixua. Loreen gisa gauza gehiore berdin dira mundu hontan. Inguruari begiratuaz ikusten dugu askotan. Lore politak azaldu dira luzitutzeko asmotan. Jainkoak zertan einote zitun gero kastigatzekotan. Alde batera jarri gaitezen lore oieri begira, eta buruan eman dezagun pentsamentuetan jira. Zoritxarrean gauza ederrek galdu ohi dute dizdira, eta loretxo politugari alperrik galdutzen dira.